Kaixo lagunok, Jose Mari Barriolaren eskutik, bagoaz Tolosaldean barrena, lagunak bisitatu eta txoko interesgarriak ezagutzera. Badago eta zer ikusi, zer ikasi eta zerekin gozatu. Atal honetan, txerri kontuak izango dira nagusi. Espero dezagun que nadie se dé por aludido. Eta gaur berrobira bai. Felix Belauntzaranen Iriarte jatetxera etorri gara. Zer hori, Jose Mari? Jome, Felix! Hemetxe mote, katxarro zarrau, pintxazoa? Baina hola alaiz. Jo. Ba, mea, lasai, txerriko mea jango juta. Mea, bazen, sartu, Oso, no. bazen barrua. Jode, earki, beti igua. Jada, 24 urte badira, Felixek ibilbide gastronomikoari hasiera eman ziola. Eta arrakastaren protagonista nagusia, dudarik gabe, txerrikumea. Txerrikumea jateko, ez da urruti egon berrik. Ez, gu bertan dakeu, txerritegie. Eta familikoa da, eta guk azitzeteu, eta geho hemen tastatzea dukezuen. Zuen baserriko txerrikumea. Bai, gure baserrikoa, benoski. Usarre baserrian bizi dira bai ezoiko bisitaria izan duten txerrikumeak. Baina, Ode Ikuilu perfumea usaitu beharrian, Armaniren Parfum Albino usaitu omen dute. Eta noski, ez dute gustokoa izan. Felix, eta zein da txerrikumea prestatzeko sekretoa? Ura, tagatza. Eta piparra? Piparra. Utzi zapaken, oik ere gabiko du konpota iteko. Eta horrez gain, zer hornigai gehiago erabili izazkigu? Bueno, hemen dozko bertako osagarrak, letxuga, edozin osagai erabili dezakegu. Eta Ibarrako piparra? Noski. Baina, Iriarte jatetxean, txerrikumeaz gain bada dastatzeko bestelakorik. Esate baterako, bentreskaz egindako pintxo berezia. Onddoa protagonista duen arrautzarekin gauzatutako nahasketa goxoa. Parrillan erretako arrai aukera anitza. Eta amaitzeko, zergatik ez, torrija ikusgarri bezain gozoa. Sukaldaritzaren sekretua, jakien eta oroar bitartekoen sinpletasunari zukua ateratzean datza. Orduk eta orduk. Eta hori, Bai, motel, ordu. Iriarte jatetxean, Beste sekretoik ez daun. maixuki isladatzen da. Ana, maitasun handiz. Ibiltzeleko askotan, baina ja frontoia izan zen azkeneko etapa. Eta handiken ja, etxeko lokala gendun eta aitek esan zian zen. Zabez, animatzen da. Kuligi, etxea. Etxea. Bertago txerrikumea dukeu, saiatzea inguruko baratzak eta, temporadan markatze deu. Eta, ez da besteik, kozina oso basikoa, baina ondo inda eta produktua. Tolosaldean erreferente bat. Abai. Kari asko. Felix, segobian bezala! Jose Mari, hau, ire urdeaztuko bezala txuku moztu behar di. Labanakin.
Felix, crujiente de hojaldre de cochinillo con emulsión. Jose Mari. Utzi, homeste iz teknikoak eta entzun. Entzun. Eta amaitzen joateko, txerrikumeari itzala eginez, maisuki bertako produktuekin egindako konpota eta piparren laguntzaz, agur esateko ordua iritsi da. Oi. Felix, txapela kentzeko moduko jatetxea, txapela kentzeko moduko txerrikumea, noni txapela eman inguizut, kendu ez. Eskerri asko, Jose Mari. Mila esker. Iri, Jose Mari. Tolosaldean, apetiton! Nio, ez da oraingoan gure Jose Mari deshidratatuko. Agian, behardo hartatuko zaigu. Ikusgarria, adierazgarria eta apetitua irekitzeko modukoa gaur, Jose Marik Berrobin Felixekin batera emandako lehenengo pausa. Jose Mari, doktorea jaiz. Beharra, Felix. Hori hausiek. Solo ya lo siento, Felix. Esto va a quedar muy bien. Sí. Muy heavy, pero... Pero queda bien. Tolosaldean, apetito! Etorri eta bazkatu! Eta adi lagunok, izango dira eta besteak.